hemen gaude berriro ere, epaitegi honen aurrean. Egia da, ezker abertzalekoak garela bakarrak ikasturte politikoaz gain ikasturte judizialaren hasiera ere egiten dugunak, ez? Eta gure ustez beharrezkoa da eztabaida politikoa, eta hau da kasu horietako bat epaitegietatik urrutiratzea, ez? Gure ustez eta instituzioak eta gainontzeko gune politikoak dira eztabaida politikoak egiteko tokiak eta ez epaitegiak, eta hori da nik gaur bertan hemendik eta eskatzen dudana. Uste dudalako nik esandako gauza guztiak argudio politiko hutsak izan zirela, eta argudio politiko hoiei argudio politikoen bitartez aurre egin behar zaiela. Eta hortarako tokiak daude gaur egun, eta aprobetxatu behar ditugu toki horiek egiteko. Ezin dut ahaztu, pasaden ikasturte politikoa amaitu genuela ezker abertzaleko kide batzuen aurkako epaiarekin, zigor epaiarekin, eta berriro ikasturte politiko hau hasten dela beste lehenengoz eta behin nire zitazioarekin, eta gero ezin dugu ahaztu laster gazte independentista, 28 gazte independentisten aurkako epaiketa bat ere egongo dela. Nire ustez eta epaiketa politikoekin ere amaitzeko ordua bada, iritsi da. Eta nire ustez eta eztabaida politikoa eta jarduera politikoa aldendu behar da epaitegietatik, eta nolabait hori izan beharko litzateke normalizazio, Euskal Herrian normalizazio politikoaren oinarrietako bat. Jarduera eta eztabaida politikoak aldentzea epaitegietatik.